Por los nazis también, ¿eh? Vale, claro. Bueno, antes de que me he hecho una niña, ya te voy a hacer un resumen de toda la historia. Claro, vos te sientes, bueno, baten, portuguesan, baskari bat, Parece una especie de la modu ematen konjunto, ginela hauetxen ikusi, baina txosek erazten ez la investigueta, la liburu baten. Claro, en el caso de el invento de la liburu bat etxeko, txekat investigar, pues ala, ez da, eragertzen, que hori atako, ficticio du besti. Es verdad que, claro, es que si la parte que si hay algo enterado, fácil iría satisfacer. Yo estoy rabito todo. Vai, viste? Cambio. Vai, viste? Ahí está. No parece el yoga, Mañana no puedo. A ver, Pachi, ser. Vamos a ver ahora. No, tranquila, es que... ¿Qué pues? Pensaba que era hoy, que te contar. Bueno, mañana. Te va a pagar. Gonzalo, te va a pagar. Es eso. Bueno, ya, si es que eso te llama. Bueno. Lehenengo pausuemo. Si es que eso te llamo. Bai, no para usted aquí, sin más. Se llama, corre. Yo que está en Donostia a la 1. Oy, txarto. Bueno, oso gusto, la verdad, oso gusto, la verdad. Ya otro nivel, ya que son historiadores. Ya te diré, antes de que termine el día. Pachi.
Tengo novedades más. ¿Sabes? Novedades más. Tengo 8. Ba, nik ez triz, bai, zuen zundako, Baskari zen entzun genuen edana, más cosas que se la tenéis saturadillo. Es que se pisa saturadillo, no te pillas. Hay vestibilina, ya una puta contenido. Haitxu, ata, eta... Leituko zure erremontzari da, eso como que ser. Baina, bai, ya es un friquismo muy importante. Bete hecho ahora. Tienes que investigar. Bueno, baina momentu bat honek baina kultura marinero alemanen leku amaitzen da, Eso que he conseguido documentación, Bueno, ellos estaban ya en Jauja. Es más, nik ez dut hori como galdera que txeko dara kontestaba, nik nago que txarla prestaute. Claro, etorri zine, en plan, ez atesteko galderek, da, bete, pero también ordu bete, baina, claro, es que nik nuke informazioa que lo contaba en aquel artículo. Ordune, ze kontu dut, hori badakizioz. Bueno, que se contó noticias sobre las redes de tráfico de armas, cómo estaba montado todo eso, hori da investigatzen egin eta eskatu berrek zumidera da. Vale, no era otro, ya. Solo hago esas declaraciones, ¿no? Pongan un poquito. Este tenía el número 04553 del campo de ¿Qué te parecería comprarse una lotería de Navidad con esto? Muy bien. Y luego... Yo la lotería no juego. Bueno, o sea, por sistema no juego. No colaboro con el Estado voluntariamente. Hasi binuka amendik, baina azuan sorti. Ya vas a ver. Ze bizitza ziba dauku Eizerretik eta Mauthausenera ekitaldi honek antolatu guz, nagaztu noroimena elkartetik. Bizkat, gauza berezia da gutzako, eta hortik hasiko naz, Peter eta Pablo torri die Mallorcatik. Akzue Jose Mari egin azkenengo urtiek Mallorcan Palman bizitxuretan bizitzen zela. Beran
lagunek die, eta hemen egon nahi zina bai gaur, eta gaur bai bizarre bai. Orduan bizarrea seguramente gomenaldi zen, erokin norbaitzeko aukerien, nahi ben argazki bat eta hango lagunei eta Jose Marien zendide irakustu guzta. Eizarretik Mauthausenera behitxu hotzegu, beste izenburu bat eukilezen bebai, ze Jose Marien bizitzan gauza asko pasau ziren, baina igual nabarmenena edo impactantiena edo gogorrena berantzako Mauthauseneko urtik izate izan, ezta? Gaur itzaldi hau eukogu, etxe honek luz eta zabal egilik berroa. Ez dakit, aurkezpeni perbida ben hemen, txin jokatzen dago, esaten da moduen, etxango alpasoro, ansola, dana bezatzugu. Untzako, ez da izan bida, eskatu gontzen torteko eta joa eskedok dauz, baina baina topera da behil, asko estimetotzeu gaur handene hoti, bakiguleko benetan, bihar pilo bat daukela gainien, ikerketa nik zengote, ez da izan esan, Euskal Herriko nazizen konzentrazio esparrutara deportateko Euskal Herri txarrak ikertzen da bide, eta benetan ez bakarrik izan, behitzen dauen ikerketa eta biharra benetan increíble da, ez dakit zelan esan. Batetik itzen dagoelako, bestetik zelan itzen dagoelako, ez die zelan protesiazko berbak edo tomotako berbak. Gaur ikusko zuen noraino aliagotan bera, zematerainoko detaili edo zeman. Benetan zelan ikertzen dagoen hau, eta increíble da. Liburu hau idatzi dela bi urte da, Ontxe Barredo reeditau da, pasta bigunaz. Oso, kriston liburu da. Sinistu bezindekelako, zelan berakin zelan da ikertzen gai hau, zelan da lantzen, benetan profesionalidaz. Eta gero benetan, esan bida bai, Marcelino Bilbaun inguruko liburu bada, Jose Mari agertzen da hemen bai, eta benetan liburu gogorra da, baina ona da. Ni ontsen nabile izan nahi dugune bai ikesten ez, gai honen inguruen, eta haitzitzen zuen gazodanak eta detaile danekin, benetan laguntzen dau, entenditzen ze bizi izen ben, anemon ziren milaka personak ez da. Orduan gogorra da, baina oso ona da, eta guztiz gomen da, nik hemen lagotze, eta dedikatorizat edo gero bitzen da. Hau liburuzko egonat dugu, nahi gendu me bai bizkat, Jose Mari ez ezagun esan eixen ontzako, behan urrakuek, hemen zen zenideo eta launek eta ezautzen ben, baina nahi gendu bizkat Jose Mari herrire ekarri ezta, umetan herritzik alde ban, baina gero beran azkenen orduetan herrire etorri zen ezta, eixotzen. Horren, bintzatzen akun hori interesantie, beran biblioak zen moduko bat idatzi daue etxaunek, eta honan jaso dugu eta ustut etxedanetara banatu dugu, espaukuzu, hemen hartu zinitale bat, ezta? Orduan beste barik, segi zeukitxan, eta bixer beste zitxak dauko amabiztan, bale? Vale. Bueno, atzalde ondan hoi, saltago etxena, problemien, presentación, bueno, hola nengo dugu, bai, bestela saltago etxen dago. Edo hil leike badaue... Goixen edo, Goixen zelan, komendu bat ez gartzeko, edo propiedades ez makomotenas, ez... Hola, nigo guztela.
Hola, salpa guina. Hola, nengo, a ver, hola, Bai, ondo. Vale. Bueno, atzalde hon denoi eta eskerrik asko Patxi zure berban gaitxik. Eta bueno, gaur hona zera gonbidapena luzatzea gaitxik hitzaldi hau emoteko. Bueno, Jose Marik ekarri gaitxu gaur hona. Bueno, Jose Mari Etxebarritarra zan, egixarre baserrixen jaixo zan 1919 zen. Baina herrixen ez da ezaune izen. Gitxik eduki duzue bere berri. Eta bueno, normala da, ze mutikotatik aldeban herritxik, eta bueno, Europan zirbe ibili izan. Eta esan etorri geixa zera Etxebarrire inoz bizitzan bai, baina familia eta bizitan, baina geixa hau ez. Orduan, normala da herrixen bere zaupideik edo ez izetie. Baina kuriosu edaz, naz eta mutikotan aldein Jose Marik herritxik, berantzako Etxebarri oso importanti izan. Bere lehenengo oroitzapenak umetakuek Etxebarrikoek ziren, da berentzako ikusten zitxule akordaten zala egixarreko larrien ibiltzen ziren ardixekaz. Eta hori izan bere zeuken oroitzapenik zarrena, eta berentzako oso importanti izan, ze berai apur bat bere sorterrixetan nun sustraieke, nun eukazen argi izten dutzen oroitzapen honek, ezta? Bueno, orduan, Jose Mari ez ezagune izen da herrixen, eta apurtxo bat aleinduko gara gaur nordan azaltzen, ezta? Eta, bueno, jake Jose Mariri buruz egin bigendun hemen berba, bebai aprobetxauko dugu eskualdeko lehartibaiko gainerako deportauei buruz berbaitxeko, ze ez ezagune dan gai bat da, eta, bueno, eskualdeko deportauei buruz ez dakigu ezer, ez? Orduan, engo dugu Jose Mariri buruz, eskualdeko deportauei buruz bebai, eta, bueno, orokorrien Hego Euskal Herriko deportauei buruz engo dugu, jardungo dugu. Itzaldizek itxi gora bera, ordueteku edo kalkulagot, laren gitxe die, bale. Eta lehenengo Jose Mariri buruz engo berba, eta gero Hego Euskal Herriko deportauei buruz, eta ikuspegi horren barruen Jose Mariri buruz. Patxik esan da bezala, hause liburuxka hau banatu dabe herriko etxedanetan, kanpotarrok oin hartu zeinkie hor kajatik, eta bentsandua eta hemen jasotzen dela bere bizitza behar den bezala, eta ez daukela zentzua handirik hemen idatzitxe dagoena, hemen ahosnik errepikatzie. Orduan, engo dutena da, ordu laurden edo Jose Mariri buruz apur bat berbain, apur bat norzan jakin daigun eta finkatu daigun, eta gero, engo dut momentu honetan idazten hauen tesi doktoralan laburpen bat, hori Hego Euskal Herritarrak nazien zelaixetan, eta hor Jose Mariri buruz engo dugu berbat. Bueno, Jose Mariri buruz, gaur Jose Marin, Jose Marik ekarri gaitxu hona eta Jose Marin omenaldixe da, baina berez nik ez dut Jose Marin gandik hasi nahi, baizik eta emakume honen gandik hasi nahi dut. Raimunda Salaberria Zelaia, hau egixarre baserri zen jaixotekue, Jose Marin ama da hau,
eta bueno, gizarre baserrixe Salaberriatarrak errentan bueno, ukiaen baserrixe generazio zera desberdinen artien, bueno, pues gure, bueno, Salaberriatarrak arbasoak horre gizarren egon die, emakume hau gizarren jaixo zen. Ze gaitxik, azten az Raimunda gaitxik zera itzaldi hau, ba, betiko lez gai honekin emakumea beti astute gatzen da. Eta deportauen kontuen be, familixe eta emakumea ba, astuteko gai bat da, gai honetan jorratzen da nien, ordan. Eta, claro, gizona honek deportauek asko sufridu duen, itzelien sufridu duen, baina emakumeek etxien sufridu duena be, itzela izen zen. Eta Raimundak merezi daue zera. Bueno, aipatzie eta omenaldi bat behintzet eitxie. Hemen dugu zue zera, Raimunda, bera Doroteo Astigarraz eskondu zen, Doroteo zera Ibartarra zen, eta bisoek zera Raimundan sortetxera, gizarrera funtzien bizi zetera eskonduta eta segitzuen. Eta Jose Mari eukiben lehenengo mie, hortxe ikusten duzuena ezkerretan, eta, bueno, pues antxe jaixo zen Jose Mari, baina Raimundak aizta bat, Raimundan aizta bat, Maria, Irungo gizon bateaz eskondu zen, Federico Etxepareaz, eta, bueno, Maria Iruna juntzan bizi izetera, Federico arostegi bat euken, oparatasun ekonomiko bat eukien Irunen, eta, bueno, pues Mariak plateo itzen Raimunda izu. Ba, igual han bendixen goixen zera, jode, bierra gogorrein da zera, eta igual etorri zaitxez Irunera, eta igual ba, bizitza kalidade hobie edo zehose topauko zure. Eta alantxek, ba, Raimunda eta Doroteo, euren Jose Mari hartuten nik ez dakit hemen eskuman arrebia ikusten dugu Kontxita, nik usteo Kontxita Irunen jaixoko zala, ez dakit nago zera. Bueno, kontu da, familia bintzet, juntzala Irunera, oparatasun ekonomiko horrek bultzauta. Eta euren bizitza normala izen zen, Irunen. Ona etorri zien, Irungo Santiago auzoa da, bueno, muga onduen dau, Bidasoa ibai ertzien, eta oso bizitza normala eta tranquila eukiren, inungo aparteko ezer barik. Haik eta 36 gerriez hasi izan arte. Badakigu zera, Irunen, bueno, Euskadin gerriaz izanien Irunen izen zala lehenengo borrokaldi gogorrak, bueno, hau imagen hau bera Irungo borrokalditxeetako da. Eta Irungo gentiek borrokaldi horrek herrira bertara etorriko zielakoen beldurrez edo, bat zibilek zera, erabaki zeben puente muga, zera, zubi internazionala gurutzau, eta endaiara gutie, ba egun batzutako, ze, bueno, pentsaten pasauko da gerrie, eta kitxo, eta gu hemen endaian lasai. Eta, bueno, hor ikusten dozuenez, ba, ez dakar gauza hondik, eskuen, ba, zer bierda ba, pare bat egun endaian pasetako. Ba, bueno, ba, maleta txiki bat, eta, bueno, pues, 3-4 egun pasetako ez daikez. Claro, ze pasa zan, muga gurutzau bienien, zera frantzesek esaben, bueno, bai, hartuko guz emakumiek eta umiek hartuko duz, baina gizonak, ostabe buelto egin biozuek, da zuek aukeratu. Ostabe Iruna bueltatzen zarie eta frankotarren esku eta zera, edo republikara pasan nahi baduzue, ba, aukeri daukizue Kataluniara uteko. Eta orduan, eta emakumiei eta, claro,
hasi zien Irundik pasetan gentie eta frantzesek esaten betxu. Endaian ezin dugu zonedanak euki, eta honek zibildanak frantzitxik sakabanatu edo bananduen bioz. Eta, klaro, hartu zeben Jose Mari eta bere aitxe, tren baten sartu gizondanekin eta bialdu zituen Kataluniara, eta Raimunda zazpi seme-alabakin heldu zen horra, Châtelleraura. Hau, Châtelleraut, pues, baixe 500 kilometrora dau Irundik, ata kontuek, Etxebarritar emakume Raimunda, frantzesi jakin barik, eta bueno, sasoaretan, ez mobilik eta ez internetik eta zera, totalmente aislaute, han, agertu inbida, han, zera, Châtelleraura zazpiumeaz, zeitzen dan. Eta, hementxe daukezue, Irundik helduteko kontingentiak, eta Raimunda eta uniek, Raimunda eta, hemen, zera, seme-alabak, Eta honek euskaldunek die, Bueno, heldu zienara, eta antxe batu zen Raimunda, umiekin. Eta itxartien, Jose Mari Aitxaz, Kataluniara, eta Errepublikan Herri Armadan izen ematera derrigortu zituen, da hemen Jose Mari 17 urteaz, Bartzelonara heldu zen, eta Bartzelonan, bialdu zituen, San Pere Martir izeneko muño batera, hau Bartzelona esortzen duzuenak Tibidabo inguruen dau, han fonduen itxasue dau, eta Bartzelona hemendik zabaltzen da. Eta, bueno, pues, antxe asko impresionautzen Jose Mariri zera, Bartzelonako onaldixek, claro, Irundik jun Bartzelonara eta adana ikusi, baina segitzuen, handik itxire, bialdu zituen Gironara, San Feliu de Guixols, eta antxe egon zen gudari, eta egiz esan Gironako zera itxasartzeko herriska bat zen, enaz akordaten, 40 euskaldun da 80 katalan, edo 80 euskaldun da 40 katalan ziren, baina, bueno, antxe danak taldien, eta, klar, gerri euen bitxartien zera, Espainien, honek Gironako herritxo kostaldeko zera baten, nesketan be ondo eiben, eta edarto, inungo gerrako zera, akaso gozi eta pasalko bentzio ze, baina edarto daten bizizien, eta Jose Mari berak neskie zera, Marina antxe esotu ban. Da ikustu zuen, hemen Jose Marian arbolan gora igota dagona da. Honek edarto baten, hementxe Jose Mari, eta han eskina baten fusile eskuen daukela. Jose Mari pasau jakon, gerran pasau jakon izen zen, aitxe hiltzala Katalunian, eta hori bai izen zen oso gogorra beretzako, ze inoz, ez ban, hain gogorra izen zen, familixai inoz ez totzen argitxu zelan hil zen aitxe. Familixak inoz ez dau jakin, aitxe ze pasau zen, beti isilduen zen Jose Mari. Baina bestela, ikustu zuen inungo, zera, aparteko problema barik. Klar, 39 zen frankistak Kataluniara tortzen die, eta Jose Marik eta danak alde inbierri zeten da, alde inbierri zen frantzide. Eta bidien ezautu zuen mutil hau, Marcelino Bilbao, lagunek egin zien, Marcelino teniente ezan, eta ordutik aurrera Bixok Alkarraz eiben euren ibilbidea. Hemen Marcelino zera Bartzelonan atatako erretratu baten. Eta honen ibilbidea izen zen Frantzitik Matausena nio. Hemen ikusten duzue Matausenen. Bixok Alkarraz egon ziren 42 arte edo, eta 42 banandu ziren. Hau da Matausengo argazki bat hemen dauz presuek, hau oso argazki ezagune da Matausengoen. Zera, Jose Marik berak aipatzen zeban, bera
argazki hontan agertzen dala, nik honi buruz beraz, neban inoz berbain, eta nik ez dakit zenbateko ziurtasunaz ekixen berazala, ezala, niri hor zalantza hori gatzea eta bueno, nik ez dut esango bera, nik berak uste dut ala esaten zebala, eta hause berak pentsaten zeban bera hori zala, ni jakin nahiko nuke ia berak hori zelako ziurtasunez ekixen, edo alboku ez autu daben, edo zera etxik pentsatean bera zala. Bueno, ez dago ardura. Gero ikusiko dugu Matausengo abenturak, bueno, abenturak ez, zelako bizitza eukiban, hor ikusten duzue sartzaroan askatu ebeneko erretratu bataz, eta, bueno, bertako uniformiaz. Hau, Los Falsificadores, pelikulie, hau pelikulie zera da, nazisek, hau pelikula benetan pasauteko nazisek libra esterlina falsifikatzeko lapurrek kartzelatik ataz zituen da konzentrazio zelaien bierrien ipini zituen Inglaterrako ekonomia ondoratzeko asmoz, eta Jose Mari honekin egon zen. Orduan pelikula hau ikusten moduzue, Jose Mari hortxe egoan. Ez honekin da lotan eta zera, baina bai onduen. Bueno, Jose Mari hau 55 bultau zen Châtelleraultera, familixan gana. Neba arrebagia frantzestute bat ez be txikisek, topagu zitxun. Juan Mari anaie resistentzian ibilitxe. Bueno, bera hor txaketa ilune daukena da, Eta, bueno, bere anaie Juan Mari resistentzian be ibilizan Bigarren Mundu Gerran, eta itxera bultau zen. Marina, han San Felipe de Guixolzen ezautu gane neskiaz eskondu zen, 57. Eta lehen ikusi dugun Marcelino Bilbao, han Matausendik urten eta ezekixen noragaztean egoan, Matausendik Parisen agertu eta Parisen zein bidau. Ez da bela inor ezautzen ez aurreko lan bierre bat edo zehoze nora lotu, bizitza barri bat mundik hasi ezekixela, da Jose Mari etxera junzan, eta hortxe Raimundagaz, eta Marcelino bere arrabiaz eskondu zen, Mercedeseaz, eta umiek hortxe, eta ja bi kuñetuek lagun minek ja kuñetu eta beti alkarreaz. Aurreko erretratuen Matausenen, hau Ebenseko zelaixe da, bi kuñetuek. Hemen bisek oporretan Palma Mallorcan, 85 edo zera. Eta Jose Mari inoz zeban berban nahi izan ze bizi zen zeban konzentrazio zelaixetan 85 arte. 85 50 urte bete zienez zelaixek eta azkauzila eta usbuitzi, emutzien garrantzi telebizioen da zera ikusitxe bat zeban, bueno, neupe, hasi diot kontetan, hasi zen Palmako eskoletan bere bizitza kontatzen. Eta hemen txea daukizue, Palmako eskoletan zelan kontatu ega. Orduan, hobeto azaldute hause bera, hemen txea daukizue. Eta gero, patxik esan daben bezala, hau liburuei idatzi neban 2020. Marcelino da ardatze bere memoria oinarritxute ineban liburue, baina hemen Jose Mari da. Da, bere alkarraz doiez. Hu irakurten da enape, Jose Mari hortxe topatuak. Orduan, pasako naz, Ego Euskal Herritarrei buruz berbaitxera, da hemen ikusiko dugu Jose Marik zelako ibilbidea eta gainerako Leartibaiko departamentuek zelako ibilbidea eukizue. Bueno, zer dakiu Euskal Deportauei buruz? Historia liburuek zabaltzen badauz, ez du ezer topau. Ez du ezer, lerro bat be idatzitxe. Pentsaten dugu normalien kanpo konzentrazioak eta entzuten dugunien edo,
tema hau Alemaniako historia dela edo akaso Europakuen, baina Euskal Herrixaz ez daukela inungo loturaik. Hori ez da inundik inora egixe eta gure historiak Europako historiaz bat eitzen dau bete-betien. Betxu, hau mapa hau da lehenengo mundu gerra bitxartien da, bigarren mundu gerra bitxartien, demokrazia izatetik, demokrazia liberal gitxi gora bera gaur daukagunan antzekue, izatetik diktadura izatera pasazien herrixek. Gorriz daukegu Sovietar Batasuna, baina berdez, danak die diktadura, baina eskumako diktadurak, Dana die edo, Austrian fascismoa, Alemanian nazismoa, Jugoslavian erregie bera ipin izan diktadore, Polonian militarra diktadore. Orduan, Espainin kasuen zein da desberdintasune? Europa osuen ipini zela hone diktadurak inungo oposizio barik eta hemen gerra zibile herrixe kontra hitzen eta gerra zibil bat egon zan. Hori da, Europagaz desberdintzen gaitxune, besteik ez. Frantzia horiz da, baina Frantzia be itzelesko tensinoa bizize ban, eta ixe, Frantzia be diktadura hortxe izango eta malauien. Orduan, Europako historia, geure historia be bada. Zelan heldu ziren konzentrazio esparrutara Euskal Herritarrak. Bueno, hola etxeik, gerra bidez. Gerrak erun zitsun honedanak konzentrazio zelaietara, zetanak erbestean bidez heldu ziren ara. Guk eukitzen dugun gerrai buruz daukegun eskema mentala, izeten da gerrie hemen 36, 37 egon zala, 37ko ekainaren 19 Bilbo hartu bela, gero udan Santoñako paktua egon zala eta gero represioa egon zala. Hortxe amaitzen da gure gerrako eskema eta gero ja represioa hasten da. Baina ez da holan guztiz, bai, historian zati importantiena hori da, baina ez osoa. Erbestera milaka eta milaka persona guztien. Bueno, 1.000 bat Euskal Herritar kontutan euki behar dugu sasoaretan Euskal Herrixek 1.200.000 biztanlez eukezela, Nafarroa eta Araba kentzen badoguz kolpeak urte balako, horre ezin izan zan hainbesteko erbesteik egon 780.000, da 780.000-tik 1.000-ek ies eiben. Orduan ikusten duzue, erbesteak badaukela bere garrantzitxe. Josemarik irundik eiban ies oinez, 36ko zeran, irailen, eta gero 37en egon ziren beste oleada desberdinek, bai Bizkaitxik, gaur egun Kantabria danatik, orduan Santander zan, eta gero Asturiastik. Adibidez, Marcelino Gijondik guntzan 37ko Urrixen. Honedanak itxasoz heltzen ziren Burdeosa, irungoek oinez esan dugu, gainerakoek itxasontziz Burdeosa, eta Burdeostik, hoxe, militarrak esatutzen zuek aukeratu, Hendaiara Frankon edo Kataluniara Republikan alde borroka itxera. Geixenek aukeratze ben Bartzelonara jutie, eta hor, 8.000 bat gudari ostabe borrokan zehitxo ben 39 arte. 39 zen, Franco sartu zen Katalunian, eta 1.000.000 personak pasa behar izan mugie. 1.000.000 persona egun gitxitzen penintsulan inoz emondan exodoik ondixena. Hemen Argeleseko zelaixe, 80.000 persona sartu zituen Argelesen, eta oso baldintzako horretan, 39ko otsailean, inungo aterpe barik, ur potable itxurri barik, elektrizidade barik, ondartzetan, komunipez, kakaitxeren ertzien, itxas ertzien, da itzelesko egoan itxurie,
franja, danak, esklau mareak ondartzara ekarritxe eta, bueno, desastre bat. Eta, hemen ikusten dugu, zelan, lau manta eta lau makileaz, zulu egin de aretzan, hoxe, holan, egon ziren, otxail eta martxo eta perileko eta hotzaz, zera. Da horratzien ikusten da bigarren plano baten barrakoiek egiten dauzela. Eukizitxoen lehenengo astitan holan, eta, bueno, ja Frantziko gobernuek, pues, ja zizan gerotxo hau, materiala, bueno, pues, emoten barrakoiek eta eitxeko, ezta? Frantziko gobernuek 12 zelai zabaldu zituen, Euskaldunak hor Argeles, San Ciprien da hortik gero Gursera erun zituen batez ere, hor Zuberoa mugan dauen zelaixe. Eta hoxe, bueno, antxe egon ziren Euskaldun gehienak. Bueno, esan du, 1,5 milioi persona pasaziela Frantziren. Kau, 1,5 milioi persona jaten emon jake. Frantziko gobernuek nundik 1,5 milioi persona. Orduan Frantziko gobernuek nahi zeban zen, honek danak gainetik du zelan edala. Eta, bueno, pues orduan ikusi dugu baldintza horrek gogorrak, hain muturrekoak ondartzetan, lortuan, lehenengo astitan, ja, 1,5 milioi erdixek, nahi izatie Espainire gueltau, eta, bueno, ia zetazetan frankoaz, da erdixe gueltau ziren. Baina, klar, beste 1,5 milioi gartzen zen. Eta, bueno, orduan hasi ziren, Hego Amerikako herrialdekaz negoziazioetan, eta, bueno, nahi oso ez honedanak zeozetako, eta bai, adibidez Mexiko gustoratuko zitxule, Venezuela, ez da izan, eta holan funtzien beste 25.000. Baina, ondino 200.000 gatzen die. Eta ja ikusten zen, bigarren mundu gerra bat zetorrela, eta frantzesek pentsauen, bueno, honedanak bierrien ipini bioz. Eta ipini zituen, inok egin nahi ez zituen bier gogorretan, adibidez landatan egurgin, aterpea eta jatekoan truke bierrien. Eta ja bai aldauzan izan zen mundu gerra hasi zanien, 39ko irailen. Hor ja, esan behitxo, honedanak euren borondatean kontra, ejertzitora jarriko gauz. Eskainitzen leginoa zeratzeko. Leginoa, Franco be legino eugen da, ino bezan leginora juna. Orduan asmauen beste gauza bat esan. Bueno, pues leginora honek ez dira apuntauko, asmauko beste instituzio bat, leginoan iguala, baina izena kamiseokotzen. Regimientos de marcha de voluntarios extranjeros. Baina horrebe, inor esan, batera 6.000 espainol, bestera 6.000. Da orduan, pentsauen beste zera. Bueno, pues, orduan inguz, compañías de trabajadores extranjeros. Eta hori zer zan, Frantziko armadan, unidade auxiliarrak, fortifikazio egiteko, trintxerak, astolana, eta trintxerak eta elementu militarrak etxeko. Eta hor 50.000 punta duzien, hor guztire 60.000 bat. Eta, Jose Mari eta Marcelino, elkarra zeu ezen, da Angel Elejale beste bat, da, hortxe emogen izena, da bialdu zituen, Magino Lerrora. Magino Lerroa, hau gorrez ikusten duzuena da, eta da sistema defensio bat, Frantzik, Alemanek lehenengo mundu gerrako esperientziagatik, eingo dugu sistema defensioa frontera zuen, eta Alemanak lan ezileik esartu Frantzire. Eben batez be Alemaniko muga fortifikau, eta iparraldeko falta jaken da hori fortifikatera erun zituen honedanak. 500 kilometro holan, hau da Magino Lerroa, lurrazpitzik doien megastruktura zera bat, trenbide txiki bat euken obusek eta zera eruteko, eta dana konektaute ospitxalak eta zera. Hauxe da. Marcelino kontatu zuten,
bueno, ibiltzen ziela zoruen moduen, astuen moduen, zera, bierrien. Azten ziela olako kasamata bat eitzen, eta amaitxu arte ezin zebela deskansoik euki. Aste bete, bi aste. Amaitze benien elemento bat, egun bateko deskanso emotutzen, eta, venga, urrengo zera, bierren. Gau, ze pasa zen, 39 zen, iraien sartu ziren alemanak zera, Holanda, Belgika, zera, nahi izan zen bezala, mantekilan kutsillo esartzen aldez, eta aste gitxitzen, 3-4 astetan, eruen aurretik dana, Frantzi, eta 3 milioi preso egin zituen zera. Tartien honek republikano espainol danak hor bierrien eguazenak. Ikertzeko dau, hor borrokaldi horretan euskaldunek ibili ziren legioan da puntautepek borrokan alemanen kontra eta hor hildeko egon ziren da hori ikertzeko dau, ez da ikertu. Eta honeanak preso erun zituen Alemanire oinez, adibidez, Marcelino eta Jose Mariren kasuen, Estrasburgora, honek die estalajak. Estalajak die zelai militarrak Alemanin zehar banan dute euki izan zelaizek, La Gran Evasion Steve McQueenen lauan, La Gran Evasion ikusi gozue, hoxe da estalak bat. Eta gitxi gora bera hemen Ginebrako konbentzioa edo errespetaten zen. Orduan, hemen militar alemanek bierrien eukitzen zituen, honek preso danak, jasotzen zituen belarronokoek eta zera, baina, bueno, esan lehike onargarri zezala traplin horrez duen hiltzen eta zera, ez zegoen ingo zerak, hemen egon zien aiketa berrogeiko inzuri gatunaz irailen, Serrano Suñerrak Serrano Suñertzan Franco onkuine due eta ministro de la gobernación, gaur egun ministro del interior dana. Serrano Suñerrak Berlinen Hitlerregaz eta batzarra iban arte, eta, alemanak ezotzen behitxu eske, 3 milioi preso daukauz, eta tartien espainola republikano egaz, eta honekin zer, nahi osuz, erungozuz Espainire, eta bestiek ezotzen, berak ez dela Espainin zetako nahi horredanak, eta eitxeko eurekaz nahi da dena. Eta orduan, ez da dena bai, hone danak gure konzentrazio zelaietara erungo duz, eta alantxik heldu ziren Euskal Herritarrak konzentrazio zelaietara. Bi fase dauz, zeran, deportazioan, lehenengo fasie 41 urte bitxartien da, eta bigarren fasie 42-45. Lehenengo fasien, presioek honedanak, ez dut esan, estalajetan bai Republikano Espainiolak eta bai Euskaldunek egoazan Europa daneko presoekin, bai frantzesekin, inglesekin eta danetaiko eguen da. Apartau egin zituen da beste danak hortxe itxe zituen, bakarrik espainolak hartu zituen eta partien ego Euskal Herritarrak. Eta ekarri zituen ona, Matausena, da bakarrik ona xe, hau da Matausengo sarreri, hau da ego Euskal Herritarrak 40 abuztuen sartu zen lehenengo Euskal Herritarra Matausenen, sasoaretan Alemanik eukezan kanpo konzentrazio importantienak. Eta danetan gogorrena Matausen zen. Matausenen ezaugarri nausixe zen, bertara sartzen zen preso oro hiltzeko sartzen zen. Hori da, nazisen kanpo konzentrazioen ezaugarri nagusi esan daigun. Frankoak eukiz dituen hemen kanpo konzentrazioek, eta asko hiltze ban.
baina, da, adibidez hemen Miranda de Ebron daukegu zera bat, ezta? Baina, bertan sartzen zen preso oro ez zegoan aldez aurretik hiltzera kondenaute, eta hemen bai. Eta gainera presoak ezin zegoen ezerrein hori aldatzeko. Bere patua ja zen hiltzea. Eta bere zera bizitza luze-luzeiken bakarrik orainaldira arte. Osa, ordu bete barru zepazetan da, ez dakigu. Hori psikologikoki presoantzako itzelezko kolpie da. Ez da bardine, naz eta oso txartu egon Mirandan, bueno, igual hilgo nabe, igual ez, baina hemen badakizu ez da hola irtegai. Bale, bakarrik zelan hiltzen zen zelai honetan. Bueno, guk pentseten dugu beti konzentrazio zelai nazize buruz entzuten dugunien gure lehenengo irudixe burure etorteak une izaten da gazkamarak. Baina gazkamarak 52 ipini ziren martxan. Da, lehenengo Euskal Herritarra 40ko abuztuen sartu zen, osea, urte terdi aurretik. Ez zegoen gazkamarerik. Eitzen zegoena zen, olako faktore desberdinen batuketa ondo pentsauteko programa baten bidez, hiltzen zituen presoek, muturreko haitze edo desgaste baten bidez. Orduan, kombinatzen zituen desnutrizio edo gosetie, jateko emoten bena ustela eta txurie danak esaten duen nazkarri zezala. Bestalde, Matausenen oso ezagunera arrobi bat dagoela eta bertan birrien eukitzen zituela inungo produktibidade bako bierretan, bakarrik desgaztetako grua eta kabestrantiekin eintzeikena paliaz eta pikotxaz eta enbierriz eta nahitxe desgaztetako. Kanskera desego gizek, Matausen ezautzen da Austriako Siberia ez izena dauke, neguen azpitik 20 bajatu leke. Danok ezautzen dugun hori uniforme raixa borraz, egun zaitxe, azpitik 20. Eta gero gaixotasunek, azinau etxe, konzentrazio zela izetan azinau etxen da, eta baldintza higieniko negargarrisek izaten die, gaixotasunek sortzen die. Normalien kartzela normal batek etxen da presoa isolatu eta isolamenduan bidez apurtzen dau, eta konzentrazio zelaiek justo kontrakoa. Hainbeste azinatzen da, presoak ez dauken nun beretzako lekuik ezetako. Bueno, faktore honetan bidez hiltzen ziren preso gehixena. Eixea bai SS-ek eta tiruek eta bai moten zitzuela. Baina ez hori bakarrik, beste sistema bat asmatu zeben presoak euren artien hiltzen joateko. Da intzeben, danok dakiru konzentrazio zelaietan honek iruki ipini bihartziela uniformien, eta eitzen zituen presoek sailkatu eta kolore sistema baten bidez, eta preso bakoitzai emotutzen kolore bat. Da, Republikar Espainola apatriden urdine moten jaken. Bale, sistemi ezein zan, behitxeben olako piramide zera bat, eta sisteman goixen egoazanak beste maila, azpiko maila batekoei edo zer egin zeiken, baina goikuai ezintzezun zerrein. Claro, ze pasetan da, gosetie eta bizitza jokuen dagoen zera leku baten goikuen bekuai edo zer itxotzela. Orduan ja presoek euren artien ja hiltzen juten die. Ipini nahituen
Jerarkian lehenengo zera, goixen, alemanak, arioz, ariarrak zienak. Bueno, pues hor, triangulo gorritxas politikoek berdiez zera, kriminal profesionalak, beltzez nazizek asozialak deitzotzen, homosexualak edo eskaliek edo zera, horreanak arioz zien. Eskalafoi bat azpitxik, zera, adibidez Europako Republikar Espainiarrak ez dienak arioz, triangulo esan dugu iruki urdinonaz. Beste eskalafoi azpi zera baten, adibidez sovietarrak, sovietarrak eta eslaviarrak zera, zien infrahumanos edo zera, zien B maila bateko ezien da gero, horren azpixen jugutarrak eta jugutarrak zera, personak ziren. Orduan, sistema honen bidez, SS-iek ez eukien zetan sartu hiltzen zeben tiroz eta, baina ja, bierra hain deukien presoen zera bitxarren. A ber, vale, esplikauko txet, Euskal ezaugarria, bueno, fase honetan berrogeita bat Euskal Herritar sartu zituen, danak gizonak ziren, ze Frantziko soldadu ibilitxekuek eta orduan soldadu emakumeek eta esan ibiltzen. Ixedanak GNT eta PFekuek ziren, honek baduk azalpena honenaz luzetuko, baina adibidez abertzaliek zera elkartasun sare ondo antolatutako bat eukien Frantzin eta igual PFekuek, GNTkuek eta ez, eta ero Venezuelak Frantziko zelaizetan hartu zituen abertzalie bakarrik, ez zegoen dispuesto komunistak eta GNTkoek hartzi, eta bueno, badauke azalpena. Eta batez be, 100 persona hauetatik 3 laurdenak hil egin zituen. Sartu ziren 100-etik 3 laurden hil ziren da. Jose Mari Marcelino da Elejalde sartu ziren batera, Elejalde hil egin. Elejaldeen bizitza 8 hilabetien ametsu zen. Da zan, baldero 30 metroko tipo bat, 1 kilo zeuken tipo bat, hiltzan fameliko geixa ezin zebala. Osea, horren besteraino zen muturreko esterminio hori, Matausenen zehatze bera. Marcelino eta Jose Mari batera sartu zituen zera, ibilbide bardine egin zeban, Jose Clark Aranbarre. Jose Clark, bera, ez da markinarra, baina ama zeuken markinarra. Eta Jose Clark hau 1913 konsuegran jaixo zen, Toledon, komunistia izan, gerran Quinto Regimiento famosuen ibili izan, eta ikusi dugun zera egin zeban, ibilbide hori, Frantzire eta zera, eta Marcelino da Jose Mariaz Estrasburgon egon zan, eta Matausena eruben, eta bizirik urtetie lortu eban. Lortu ez ebana Cecilio Hidalgo izen zan, hau berritxuaz lotute dau, bera, 1917 Badajozen Quintana de la Serenan jaixo zan, gerran ez dakit zein zeban, ez dakit ideipe, baina, bueno, berabe, Frantzin hil izan, preso harrapa duen, eta Matausena eruen, eta antxe hil izan. Zer lotura duke berritxuaz, bere ama, Quintina Martín Gómez, Etxebarrin bizi zen zala, eta bere semien uneuen bile eta bile ibili zala, eta bere semia bile ibili izan bitxartien, gestinoanak berritxutik egin zituen da Ondarruko udaletxiaz. Nik ez dakit Cecilio hau berritxun bizi izen zen edo ez, Bueno, sartu zuen nahiko rollue, bideo batzuk ipiniko guz. Bueno, hemen ikustu zuena, hor dau, Gonzalo Vivanco, markinarra,
Gonzalo baleukon edau bierre asko, eta bueno, oin ipiniko da zen bideoek Gonzalok eindeko edie. Esto es en el 95, lo acabo de sacar esta semana. José Mari apuntó, cuando José Mari en el 95 empezó a hablar de todo este tema, parece ser que le hicieron una entrevista en la SER o no sé, y parece ser que vosotros lo escuchasteis o algo así, y fuisteis en el verano del 95, tiene apuntado José Mari, y dice que estuvisteis 2 días y medio grabando en su casa. Eta bueno, pues hortxe dago Gonzalo, berai esker honek bideoek, bueno, da aprotxauko Gonzalo gauza asko bezala kontzateko, esateko egunen baten, algún día tienes que hablar tú de todo lo que has vivido en la guerra de Ruanda y en Bosnia, y porque bueno, tienes unas cosas tú también para contar que son alucinantes. Palmara junzan Gonzalo, eta Marcelino eruntzeban Matausena. Porque chaval estás ahí, Eta hoxe, ikusiko zue Jose Marin zerak, Jose Marin bideo bat ipiniko. Hasiko da kontetan, bera Matausenen sartu zan lehenengo egune, eta kontaten dau batez be, esplikau zueten horrek alemanak, preso alemanak, euren gainetik egoazenak, zelan hiltzen zituen. De entrada los hicieron pesogar.